Gure azken proiektuak irela izan da. Proiektua operatzeko ikasle bakoitzak bere nahia azaldu zuen. Azkenean, bigelen artean proiektu berria atera zen, kirola. Nondik nora joan jakiteko kontzeptu mapa osatu genuen. Gure interesak ikasen nahi genuena eta abar azaldu genuen. Proiektu hasieran pelikula bat ikusten dugu. Orain doan kampeunez ikusi dugu. Danok idola egiteko gai garela eta txapeldun izateko modu asko daudela ulertzen. Kirola osasungarria da eta gorputza zaintzen laguntzen dugu. Baina hori ulertzeko gorputzari buruz zertxo bat jakin behar dugu. Hori da gure hezurrak eta muskuluak zeintzuk diren eta zertarako balio dute. Bideoak ikusi eta marrazkietan hezur eta beharren izenak idatzi eta besoan artikulatu bat egin dugu mugimendua ulertzeko. Fisioterapeuta bat gonbidatu dugu gelara gorputzan aditua delako. Lokomozioan gorputza osoak parte hartzen du, ez bakarrik iharrek eta zurrek. Zati bakoitza bere garrantzia dauka. Giltzakura, tendoia, lotailuak, baina baita zirkulazioa, nasaparatu eta nervio sistemak ere. Kirol motak aztertu eta zailkatu ditu. Gero, talde bakoitzak kirol bat aukeratu eta nola jolazten ere bidatzeko du. Hori egin ostean kirolarien inguruan egingo dugula eta talde bakoitzak landutako kirolaren ordezkari baten biografia osatuko du. Talde bakoitzak mutil bat eta neska bat aukeratu behar dute. Honekin batera eta gainan sartzeko gure gela eta ingurua dekoratzen saiatzen gara idotzen. Ale batetik gela barroan gainarekin lotutako marrazkia prestatzen itzatzi ditu. Kanpoaldean berriz kirolarien siluetekin apaindu dugu. Talde bakoitzari kirol bat egokitu zaio eta kide baten silueta egin dugu postura adierazgarri bat eragiz. Silueta hori barrutin nola bete kontzatu behar izan du. Horretarako koloretako paparta forma moztu dugu, hauen simetria eta txantiloiak eragiz. Estadio Olimpikoaren sarrera egin dugu. Alde batean Antillako Greziako sarrera irudikatu saiatu gara, baina barruan atletismo pista bat ukini du. Beste aldean, antortza eramaten kirolaren paralimpiko baten silueta egin dugu. Siluetak egitea zabaten erreza izan, lehenengo talde bakoitzak bere kirolaren postura edo silueta bilatu da zuen. Ondoren, postura imitatuta eta azkenean paperaren gainean etoan eta marrastu. Kirolari paralimpikoaren kasuan zailagoa izan da, ez zelako silueta egin behar bakarrik, gainera hanken ortez protesian marrastu ditu.